Maitena Dualde Euskal Herriko Unibertsitatean Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologian doktorea denari aho batez bikain cum laude nota gorena eman diote egin duen tesiarentzat. Uztariztar ziburutajunek Lapurdiko itsasegiko euskara molde biziki sakonean landu eta ikertu du 8 urtez numaitan, tesia Charles Bidegain eta Iñaki Kaminoren laguntzarekin egin ahal izan du. Tesia egin nahi izan dut, alde batetik nire etxeko eskuara eta hori argipitxat emateko, ezken nuen Lapurdi itsasegiko euskarari buruzko lan deskribapenik, eta alde batetik interes akademikoa bada, baina nire kasuan interes pertsonala ere bai, ze familia eta azkaine ziburu talde horretatik etorri da uztaitzera, beraz txikitatik entzun dut bai ziburuko eskuara etxean, aitatxe amatxirekin, eta bertzetik handitu naizen tokikoa, uztaitzekoa, eta difentzia horiek entzunta, beti kuriositatea piztu zait ikusta difentziak, eta hori, nire kasuan etxeko eskuarari eman nahi izan diot argipitxat. Eta, pentsatzen dut, orduan lana da, zientzia da, zientifikoki egiten den lan bat hizkuntzalaritza, baina denbora berian, buruan zintzuen, ez dakit, amatxi Maiduiz, eta amatxi Pipinen, eta solasak edo hau hori garen zuen? Bai, biztanda, badiratu mintzatzeko manerak, bada humorea ere, bada gauza hainitz biltzen dira, biztanda nek hizkuntzari eman diot, hortan interesatu naiz, hortik aparte, bakotxaren bizitzeko manerak, hainbertz aldatu da azken belaunaldietan bizia eta egiak eta kosta batez ere hainitza kanbiatu da eta beti interesatu zaitzen zutea nolako ze bizi izan duten eta nola izan diren eta nola adierazten zuten hori haien euskaran eta euskara hain bizia, hain hori eguneroko euskara hori. Bere tesia egiteko Maitena Dualdek 50 bat lagun elkarrizketatu ditu, Saratik Endaiarat, Senperetik Urruñarat, Arrangoitzen barna entzuten diren berezitasunak biltzeko. Nik uste goetxean, oita amaz izatu die, zera ikatza. Gauza beharrenak, jolase urtatzen ziren. Ekekin etorrian ziren, 24 egunen permisionia ekin, eta 8 moruan presoan, han 8 pasatutu. No, bertze 8 pasatu nituren. Nik guzut premia bazela Lapurdi itsasegiko eskuara deskribatzeko, alde batetik ez baitzen egina, eta bertzetik azkarki edo fitea kanbiatzen ari baita tokiko eskuara, eta hizkuntza guztiak dira bizi direnean aldatzen, hori ez da problema, hori bizi deno aldatzen da. Baina egia da izan dela aldaketa handia Lapurdi kostan, bizkoizu dela populazioa, eta euskara ere kanbiatu da, barne aldeko euskarak badu importantzia egun, eta agian Lapurdi kostan izan da alde batetik seguraski transmisioan eten bat, eta beraz kanbiatu da fite, eta nik ez dut erraten hori txarra denik, jan bezala hizkuntza kanbiatzen dira, baina nik gogoan nuen belaunaldi hortako euskara biltzea, beraz larogoi bat urte baino gehiagokoen euskara, gure ondarea baita, eta badu importantzia niretzat horren berri ematea. Ego Lapurdiko aldaera lantzean eta sakontzean Maitena Dualdek egiazko perlak entzun ahal izan ditu. Ingarria zait ikusi dudanean adibidez Senperen, hor azken elbarrunen azken etxeetan eta nola ikusten zuten azkaingo euskara bizkitartan ondo-ondoan dute eta haiek jaten zidaten ze difentzia bada eta Senpere eta azkaineren artean azkainen iten dute nio, eta hori beti kondatzen dute eta egia da markatzailetzat dutela hori palatalizazio hori, edo nio egita, edo lio, arraina eta azkaine eta holako
entxepluak. Pilota baita, hemen Pilota plaza eta olakoak. Egia da, maiz eskualdunek aipatzen du, gure herrian nola erraten dugu, zuek nola erraten duzu, baina hori importanta da, biztan da, baina zure lana aratago doa, ez? Bai, begiratu ditut, deskribapen bat egitea izan da, albezain eta zehatza Lapurdi Itxasegiko euskarari buruz, beraz, euskeran, nola euskatzen den, baita morfologiaren aldetik, izenaren morfologia, ditzaren morfologia, eta sintaksia ere bai, eta gero ondotik egin dudan lana da, entxatzea ikustea zein diren edadura horiek, berrikuntzenak, berrikuntzen edadura zein izan den, berrikuntzak aipatzen ditugunean, izaten aldira 7. mendekoak, 8. mendekoak, eta behan dira berrikuntzak, hizkuntza aldatu dela, eta ikustea zein izan diren berrikuntza horien edadurak, eta interesgarria da Lapurdi kosta, bidasoaz beste aldeko mintzuekin ere badua jeman ertsia, eta sumatzen da, entzuten dira alako hizkuntzaren aldaketa horietan, ikusten da nola edatu den, eta ze jeman izan duten bai Saraterrek Zugarramurdikoekin, bai arrantzaleek konpazione ahemana izan dute Gipuzkoarekin, ezagutzen dituzte ere Bizkaiko hainbat portu, eta izigarri interesanta da, uste dut geografikoki duen kokaeragatik Lapurdi kostaren eskuara. Orain arte Lapurdiko itsasaldeko euskarari buruz lan sakonena egin zuena, Louis Lucien Bonaparte hizkuntzalaria enperadorearen iloba izan zen, orain Maitena Dualderen ekarpenak ere kontuan hartu beharko ditugu. Pozandia da edo ahotasun puntu bat ere bai ikustea, klub horretan sartzen lehen zangoa eman dudala gutienez. Uztaritzeko ikastolako ikasle hoi hau erakaslea da orain, Parisen, La Sorbonen ibilia, orain Bizkaian, Leioako unibertsitatean lan egiten du. Konten naiz, nola ez, baina lana ez da ahunt finitua, izan da pauso bat, urrats bat, inka bat, eta orai nahiko nuke bai segitu belan hori sakontzen, inguruko euskara ere aztertzen zergatik ez. Abenduan, Euskararen nazioarteko egunaren karietarat Maitena Dualdek mintzaldia eskainiko du bere lanaz, hitzordua Donian Eloitzunen.